Tekesia inuenetik fedean asuntoakin kurioso xamar nabil bizia jende askon iritziz bestalderako zidor ta bitartean parean duten ari gor sinistu ezean igan noraute noa bizitza nik eibiltzen dakit uran gainen arnasain da opari bizitza kantu labur bat sinismenen gailen etxi nola gauden Garrantzitsu da heldu leku bat nola ulertu bestela ulertzen hain zaila dena errealitateen eiztari norberak bat du hemen baina harritzen hau asko nolazten diren sinistu ezean igan noraute noa bizitza nik eibiltzen dakit uran gainen arnasain da opari bizitza kantu labur bat sinismenen gailen etxi nola zauden desikasteko gogoz ez baian jarri naiz hain da oinarrizko nahiago dut galdetu ta erantzunik bada baietz barrun topatu sinistu ezean igan noraute noa bizitza nik eibiltzen dakit uran gainen arnasain da opari bizitza kantu labur bat sinismenen gailen etxi nola zauden nola gauden